eta hilda zegoen ordurako. Nik ikusia nuen, mantaren azpian, baina prozedura legala bete behar omen ziren. Hemen ez da inor tiroz nola nahi hiltzen, agindu zuen baten batek. Eta Donald Adolfo Argedaz Goñi sargentuari prozedura legal bat egingo zioten ohiko garantia legal guztiekin. Gainezka bildu zen jendea biharamunean udaletxeko zala estuan. Auziperatuen izena aipatu zuten, deitu egin zioten aurkez zedin, baina auziperatua etzen azaldu. Bere aulkia utzi geratu zen eta legea betez en rebeldia juzgatu zuten. Aquí no se ejecuta a nadie sin razones, esan zuen fiskalak. En este juicio se probará la culpabilidad del reo. Lekukoak pasatu ziren, alkatea ere lekukoaren artekoa zen eta lekukoa etzuela izan nahi esateko agertu zen bakarrik. Ez dut teatro hau ulertzen, esan zuen alkateak. Eta alkatearen dimisioa eskatu zuten askok. Gerra behar zela egin beharrean, bigunkerian eta txibierro frijituak ardoa zuriarekin jaten ematen zuelako denbora, eta gerran sinesten etzuelako. Hildakoari eriotza zigorra ezarri zioten, eta gerra deia egiteagatik, eta kondena udaletxean kartela handi bidez ezagutarazteko agindu zen. Leioak isi egin ziren eta lainoen grabetatea aparteko zen, eta izea gazia zen, eta kalatxorriak sarritan pasatzen ziren goen kale eta barren kaleko teinatu ertzean. Ez dakit onik aterako garan oraingoan, esan zuten. Gertaera batzuk latzak ziren, hala ere mesa nagusia goizeko 10etan egiten zen normal igandero. Han zabaitik zintzilik embarkazioak aidean eta mesa egiten zen azpian. Etzen ageri ez komunista ez anarkistarik abadearen erresuma asuntzitzeko asmoarekin. Nasan banda batera etxanda zeuden embarkazioak asko, itsasora irteko asmorik gabe, emakume eta zaindu izenak erakutsiz. Arrantzale zaharrak batzuk moilean ibiltzen ziren paseoan, astiro itsasoari etxipenez begira. Tabernan ere jendeak kontu kontari egoten zen, bake mudu hori zegoen herriko elizan, moilean eta tabernan. Gerla hau, esaten zuen Felixek.